Argiaren podcastak. Egon Harria, pilpilean dauden gai ekosozialen inguruko elkarrizketak Eli Pagolaren eskutik eta geure lurretako laborarien esperientziak Matxin Jauregik aurkeztuta. Lurrari entzuten dion saioa delako Egon Harria. Asteazkenero argia.eusen eta bestelako plataformetan. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Egun hola unak, ez dakiztu egi, baina niri bai txikitan esan izan didate. Ondoko saldi mitiko atza makiltxo edo zerbait luzeska zurretik sartzean kendu hori horti segituen bestela burmuina joko zuta tonto getuko ez. Estilo hortako saldi erderaz, eh? Eta gaur, gutxi gora bera, horta zitzein behar dugu burmuina ikutzea eta zatitzea ideia ona erutu zitzaien jende horretaz. Baina sudurretik egin beharrean begitik. Bai, bai, bai. Asko sobeto, noski. Bai. Zerbait hartzekotan. Bai, bai. Drogarik ez lagunak. Begitik. Ba, oso ondo definitu zela. Lobotomia hitz egingo dugu eta podcast honetan asko gustatzen zaigu lehengo etimologiaz hitz egitea eta gerzirati dator. Lobotomia hitza, lobo. Lobo da burmuineko lobulua. Lobulua esan nahi du. Eta tomos hitzak esan nahi du xerra. Ara. Hau da, burmuinarekin xerrak egitea, litzateke, lobotomia. Berez definizioa da, burmuineko kortex prefrontaleko konexioak moztean oinarritzen den ebakuntza kirurgikoari deritzo. Buruko hainbat gaixotasunen sendabidean praktikatzen zen. Bai, sendabidean. Batez ere, 1925-tik aurrera erabili zen praktika hau. Bere zantzinarotik egiten dira trepanazioak, hau da, garezurra zulatzea, buruko gaixotasunak, tumoreak, eta sendatzeko aleginean. Batzutan lortzen zuten, sendatu ez dakit, baina behintzat ikusi, osea, iritsi dira arrastoak, adierazten dutenak, zulatu ondoren burmuina, pazienteak bizirik jarraitu zuela. Yeah. Ez dakigun hola, baina bizirik jarraitu zuela. Bai. Bai. Bueno, baina kontua da, zera, hasieran konexio horiek mozteko zulak egiten baziren ere, 1940ko hamarkadan, prozedura asko erraztu eta merketu zen, lobotomia transorbitala asmatu zutenean. Hori da zuk esan dezuna, hau da, izotza txikitzeko, puntzoi baten antzekoa erabiltzen zuten, ez? Eta begizuletatik sartzen zuten, ba, burmuineraino. Bizkoibitza lokomia, moda ibitza lokomia, loko ibitza lokomia, sexy ibitza lokomia, mar ibitza lokomia, sol ibitza lokomia, marcha ibitza lokomia, crazy ibitza lokomia. Lokomia, get your body groove, get up on the groove, get into the mood, get it? Lokomia, get your body groove, an abanico so be grooving to the seat, you getting it? Lokomia, get your body moving, ain't nothing to but let your body do it. Lokomia, get your body groove, and don't you ever let nobody think that you can't get on down. Lokomia. Gaur egun oraindik nolabait ere bai, praktikatzen da. Psiko ebakuntza esaten zaio. Psikopatena. Psikoxerrak. Psikoxerrak. Askoz baldintza hobetan egiten da, eta oso kasularrietan, ez? Salbuespenetan bakarrik. Arazoetiko handiak eta ez tabaidak pizten ditu, eta ia torturatzat, hasta keriatzat daukagu. Gaur egun, behintzat, 1940ko hamarkadako lobotomia masibo haiek, ez? Eta askotan, lobotomia haiek gainera ondorio solatzak izan zituzten. Baina, testu inguruan jarrita, ba, bere garaian jarrita, lobotomiak ordurarteko irtenbideak, baino, hobea zen, edo zirudien behintzat. Ja, ba, haze irtenbide izango zian. Bai, egia da, histeriari buruzko podcastean esan genuen bezala, buruko osasun arazoak deabruak eragiten zituela, ez?
Noski. Uste izan zuten luzaroan. Eta 17. mendean hasi ziren ulertzen, etzela hola, eta eroetxeetan nagusiki bazterketa eta isolamendua praktikatzen ziren, terapia bezala. Azkenean eroetxeak ziren gaixoen biltegiak. Baina industrializazioarekin batera, azkenean eskulana, pertsonak, baliabide produktibo hutsa zirenez, ba, azkenean matxuratutako makinak ziren eroak, eta hoiek konpontzeko joera nagusitzen hasi zen. Eta hainbat metodo asmatu zituzten, adibidez ez usteko bainuak, eta pazienteari abisuri eman gabe, urri zezutan murgiltze zuten pazientea, behar lasaitzeko asmoz. Hori da gaur egun kirolari flipatu egite dutena, ez? Bai, bere buruan torturatzen dute, baina behintzat beraiek bere enkabuz erabakitzen dute hori. Bueno, eta entrenatzaia bai. Aginduta, ez? Hori da, bai. Aletiken uste dut irakurri nuela batzuekuko egintziotela horri. Abai? Bai, beste atzok aldir, pues. Bueno, gero aita gure atzute esaten, bai, bueno, partidon horretik. Hori ere bai, hori bai. Orduan, behin zertan sinisten hasita, ez? Behin logotu bizatuta zauden. Bai, ja, bera, da, izotzetan. Bai, ez usteko bainoiek ero hidroterapiara evoluzionatu zuten, pazienteak baino ontzietan sartzen zituzten, eta lotuta uzten zituzten hor, orduak, eta hoztan egunak. Bai. Jarri, Houdini style. Bai, baina ezin zuten atera. Bueno. Lotzea, besterik gabe, pazientek ez, besteik kalderik ez egitea zen entasuna, gehien bat, kasu hortan, eta ez pazientia sendatzea. 19. mendean asmatu zuten alkandora ertsagarria, eta baita ere kaiola txiki estuak erabiltzen zituzten, edo hormara itxatxitako kateak, eta alakoak. No, alkandora bai geratu zaigula gure dute kolektiboan, ez? Eroetxeak. Bai, hori da. Eroetxeetan pentsatzen dugunean, ba... Bai, alkandora, bai. Dena txuri, kolpeak ematen, paretetan. Da. Bai. Pareta akoltxatuak ikusten dira. Nik uste gara jortan etzegola akoltxatik. Ez. Alki birakaria. Berez, atrakzio, ez, izena daukan hori, zan, azkenean sokaz eskegitako alki bat ilotu, ez, pazientea, eta biraka. Da, bueltak eman. Bai, biraka, botaka egin arte, edo, konorte gadu arte. Eta beraz, lasaitzen ziren pazienteak. Ba, eta Barakaldako harraketan baino merkeago izango zen. Segura, segura. ez zuten funtzionatzen. Ez, kapitalismorentzako ez zuten funtzionatzen. Ez, etekin jatzen ateratzen, langile ez, potentzial hori. Alderantziz, askotan arazo harin batekin ingresatzen zituzten, batez ere emakumeak, esan beharra dago, ez? Askotan benetako arrazori gabe, malenkonia edo histeria diagnostikatzen zieten, eta ala ingresatzen zituzten, eta hilabete gutxiren buruan azkenean patologia larriagoak garatzen zituzten, arrazoia ematen zieten, diagnostikatu zituzten nahi. Eta azkenean baldintza eta metodo horien erruz izaten zen hori, ez? Baina, bazen eroetxe bat oso ezaguna Londresen Bedlam izenekoa, eta horrek, baliabideen batxuratu horiei etekin ateratzeko metodo bide bat topatu zuen. Ikuskizun bihurtzea. Bisitariei penike bat kobratzen zieten, hango baldintza latzak ikusi ditzaten, eta esaten dutenez, garairik gorenean, ez, Londreseko zoologikoak eta Westminsterra bat etxeak baino bisita gehiago jasotzen omen zituen. No, plonazua, eh? Bai. Umeekin nola zer egin, nola joan ez dakizunen egun euritxu baten? Urbilera edo maztenterrera? Guazen, Bedlamera. kontua da esaten dutera, testigantzek esaten dute oso gaizki usaitzen zuela. Ah, hori da txarrena, ez? Bai. Una bintadore batzu jarri eta... Kriston giroa, bai. Eta Euskal Herrian alakorik gertatzen zen, edo bazegoen alakorik, esan beharra dago Euskal Herrian ez genuela eroetxerik izan, eroetxe ditzen diot, bai. Berriki arte ez dira psikiatriko, ez dute izen hori hartu. Bai. Ba, esan bezala, Euskal Herrian etzegoen eroetxerik, ia 20. mendera arte, zehazki, 1980 urtera arte. Ordu arte, gaixoak Zaragozako edo Baiadorideko eroetxera eraman behar zituzten. Esportatzen genituen. Bai, baino horretarako baliabidek zituztenak jakina. Baina, 1857 abuzturaren 7an, Mikel Angiolillo anarkista italiarrak, Antonio Canovas del Castillo, Espainiako gobernu burua hil zuen,
Arrasateko Santageda bainuetxean. Hilda kanobas, fuera kanobas, pikaro gaizki ez ia. Galdu zituen gari zelaiak, galendu zatio sasila. Galdu zituen ifar garbileak, galendu trumoin asila. Galdu zituen fueruak eta jaungoikuaren grazila. Galdu zituen... Bezarka handi badat Bergarako Gartzela zarreko zarra gaztetxeko lagunentzat. Aukera baliatu dezagun. Euskadariko gaztetxeri guapuna eta jende derra eta irrati libre zora garria. Eta han hil zuten gure anglolillo laguna. Egia, bai, bai. Ni jaien nintzen egun batez, abuztuaren 20 batean. Ah, eguna urtea. Eguna, bai, egunta nekondo mantentzen, nahi? Bai, oso ondo. Bueno, kontua da, magnizidaren ondorioz, bainoetxak gainbehera egin zuela, erabat. Gaur egun ikuste eta alderantzizkoa izango zala, ez? Trukraima boladan dagoen honetan, ez? Bai, ez da. Prezioak igo eta jendetza urbunduko litzake. Bai, bai. Baino grai hortan ez, eta 1980ko ekainean, hau da, hilketa gertatu eta urte bete zala amarrila betera. Benedetto edo Benito Meni apaiz italiarrak eraikina erosi eta Casa de Salud de Santa Ageda delakoa ireki zuen. Uh-huh. Alegia Euskal Herriko lehen eroetxea. Metodo berritzaileak erabili omen zituen, pazientei autonomia ematen adibidez aitzindari izan omen zen. Baina, egia, oraindikan gaur egun Arrasateko ospitale psikiatrikoak Aita Meni duela izena, bere lan onagatik. Baina, duela urte batzuk, Patxirurtzun Iruindarrak, El tren de los locos novela osatzeko, erabakizuen gaiari buruz gehiago dokumentatzea, eta garai hartako hemerotekan Aita Meniren alde iluna ere topatu zuen. Haren kontrako salaketa bat jarri zuten beste eroetxe batean, Madrilen, Zinpozuelo zen, emakumezko paziente bati abusu seksualak egiteagatik eta gaixotasun beneroak kutsatzeagatik. Gaixotasun beneroak kutsatu bat zizkion, igual lehengoa etzen izango. Yeah. Epaiketan Meni absolbitu egin zuten, hori esan beharra dago, baina... Jangoikuak. Bai, hori da. Eskandalua estaltzeko eta epaileak erosteko dirutza gastatu omen zuen, beti ere, garaiko prentxaren arabera. Osea, paisak sexu erasoak egiten, tandoren ukatzen eta eskutaratzen, eh? Bai, bai. Hori, alakurik inoiz ikusi gabea, eh? Hori da. Eta, nahi hartu nahuna, salaketak aurrera egitea garai hortan, ez? Ja. Yeah. Bueno, baina gero ondo bideratu zen. Hori da, hori da. Jainkoaren eskutik. Eta ez ezagun pentsa hori izeberraren punta zanik, eta ja, ez, kasu gehiago izango zianik, eta Aita Meni... ez, zian puzelo esuna harrapatu, baino Arrasaten, ez zuen nik ez ere egingo, ez. Eta behin izenean dago gaur egun, bere... Bai, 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 Aita Meni ospitalea da. Hortze sartuko nukenik. Arrasateko Santa Ageda, bai, bai. En fin, bai. Bueno, bai, beste bueno. Bat. Digresionen ondoren, lobotomia zitzen egiten. Bai, bai. Eitze dugu asua geneukan, da baina arte zegu aipamen handirik egin. Esan bezala, ordura arteko metodak ikusita, ez? Lobotomia asmo honez, asmatu zuten, intentzio onarekin, baina planifikazioa eta exekuzioa ez ziren nainoenak izan. Kontua daia, 1928an, John Fulton doktoreak lobotomia saiakera batzuk egin zituen, baina ez gizakien gan, txinpanzeen gan baizik. Ah, bueno, en... Bai. Sortzi puntzoi eta eta bi txinpanzek ez zuten adirazpen negatiborik egin. Ezen abizenak ez dakizkidu, ez? Eta hori izan zen, aurrekari bakarra, eta hori izan zen, oinarria, ba, gizakien gan probatu eta onartzeko, besterik gabe. Tximino gaixuak. Bai, 1925an gertatu zen hori. Egas Moniz, neurologoak, gero 1949an Nobelsaria jasoko zuenak. Eta Almeida Slima zirujauak, hasi ziren gizakietan lobotomiak egiten, esan bezala aurrekari zaban lorrekin. La Nobel saria bai. Lobotomia gatik ezin izango? Ez, te duzte. Te duzte, ez. Te lasaguna izango zen. Esan berra dago, lehen txostenak oso baikorrak zirela, baina, normala da, oso baikorrak izatea, beraiek idatzi zituztela. Saldu berroa zu. Bai.
eta ez zuten nabarmendu, adibidez, ba, pazienten 1/6 bertan geratzen zela, hiltzen zirela 1/6 zer da, ebakuntzan bertan, eta beste porzentaje handi bat, ba, betiko ez gaituta, edo ondorio larriekin geratzen zela. Agian erabilera horrieraren kontraindikazioak letra txiki ziazten hasi ziren garai hartan. Oso eta, txiki. Ez? Bai. Horratzen garrita, non baiten. Ba, haien alde ere, aitortu beharra dago, hasieran ebakuntza egiteko irizpideak oso oso zorrotza zirela, eta antsietate kroniko larria, depresio larria suizidio arriskuarekin, muturreko nahasmendu obsesibo konpultsiboa, hau da, oso muturreko kasuetan erabiltzeko asmatutako metodoa omen zela. Ja. Ja, begitik kebapan, ez, makilo letxe hori, bakarrik hortan. Bai, bakarrik kasu horietan. Esondo. Baina gero iritsi zen Walter Freeman izeneko doktore estatubatuarra, etzen ziru jaua, bera, eta hala ere puntzoia begizuletatik sartzeko prozedura berak asmatu zuen, lehen aipatu duguna. Freeman bat zen. Bai, oso free jokatu zuen lobotomiarekin, eta buruko edozein kondizio sendatzeko balio zuela zabaldu zuen. Osondo. Eta lobotomiak ekitari zio, baina vamos, inolako mugari gabe. Gehienetan oso baldintzak askarretan, hoteleko gelatan adibidez egite zituen, eta furgoneta bat ere erabiltzen hasi omen zen. Lobotomobil esaten omen zioten. Bai. Azkenean zen furgofarra moduko bat, baina hamburguesak saldu ordez, ba, lobotomiak saltzen zituen. Gozatzen hasi naiz, herriko festetan, eta ez bakarri. Nik lobotomia behar dut. Astutzeko, ez? Dio. Hau entzun dezula. Zer da. Bueno, aitortu beharra dago, furgofarra erabiltzaiok, ordu horietan, agian, hamburguesa bat eman, ala, begitik zerbait hartu, agian igual, Denon hartzen da. No, kontua da, lobotomien urrezko aroa amaitu zela 50ko hamarkadan, emaitza hauek zituzten metodoak psikoanalisia edo botika antipsikotikoak garatu zirenean. Pastillak. Venga. Hori da, bai. Hor arte. Bai. Bueno. Horrere, aukeran... Hori da, ba, da horrekoa bezala, ez? Alki, no. Ezak, eta alki birakaria igual nahiago, lobotomia baino. Bueno. Hombre, begia zulatu ala jonki bilakatu, ez? Pastilla lepo, posarian bigarren nahio. Aukeran, eh? Ma, ez dakit, zorionez ez gaude aukeratzeko trantzea momentu honetan. Kontua da, estatu batuetan kalkulatzen da gutxi gora bera 50.000 lobotomia inguru egin zirela, hamarkada batean gutxi gora bera, erresuma batuan 10.000-tik gora, eta gehienak emakumeak zirela, datu zehatzik ez dagoen arren. Eroetxetako pazienteak ere, historikoki, emakumeak izaten ziren. Na, bueno, hori da, ondore, estu dezakegu, histerika gutxa zaztelako. Hori da, hori da. Eta datu badaukagu Santagedakoa. 1923an 940 paziente zeuden Santagedan Arrasaten eta 378 gizonezkoak ziren eta 562 emakumeak. Ah, sorionak. Bai, horregatik bi kasu ezagun aipatuko ditugu, ez? Bi pertsona ezagun lobotomizatu dituztenak eta bi kasuak emakumezkoak dira. Eta lehenengoa gainera aipatu genuen, Estatu Batuetako presidentei buruzko podcastean aipatu genuen zea Kennedyren fitxerak edo bai. Kennedyren arreba gaztearen kasua, Rosemary Kennedy. Ez dakigu zeintzen bere diagnostikoa lobotomia egin aurretik, ze familiak alegin berezia egin zuen, ba hori, ez? Berari Rosemaryri zergatzen zaion, ez? Ezkutatzeko. Zenbaiten arabera buruko arazo oso arina zituen. Pues dislexia, ikasteko zailtasun arinen bat, ez?
familiaren ambizio eta sakizunak zorrotzak ziren, eta hori ez betetzea, seguraski nahikoa izan zen lobotomiara jotzeko. Eta beste batzuk diote, ba, bai, aserrealdi biziak zituela eta kontrolatzen zaila zela, ez? Gara, duan, bai. Eta datu definitiboa da, seksualki promiskua omen zela. Nahi, Rose. Eta hori familiaren zat, onarte zina zen, Rosemaryren kasuan. Ja. Ze Jon anaia, edo Robert ere, oso promiskua zirela jakina da, baina haiei etzieten lobotomiarik egin. Emakumeari lobotomia eta gizonari ba munduko potentzia ekonomiko eta militarren handiaren gidaritza. Hori da. Bueno. Bai. Baia. Pareko, ez? Ia. Bo, kontua da, 1941 azaroan egin ziotela ebakuntza, Freeman doktoreak berak egin zion. Ba, Freeman. Bai. 23 urte zituela, Freemanek ez, Rosemary Kennedyk. Eta gaizki atera zen, sorpresa. Ja. Bai, erabat desgaitua geratu zen, ezin ibili, inkontinentziarekin, hitz egiteko zailtasun handiekin. Ospitale batean sartu zuten, familiaren gandik eta iritzi publikoaren gandik urru, 20 urtez ez zuen familiarik bisitarik ere jaso. Asondo. Eta 2005an hiltzen, ebakuntza egin eta 63 urtera, 86 urterekin. Bai, bizitza tristia. Bai, bai, bai. Eta beste kasu bat ere aipatu behar dugu, eta pista bat emango dizuet. Pista musikal bat. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Have I said too much? There's nothing more I can think of to say to you. Ez izan, Argentinako buruzagi espiritualari ere begitik sartu zietela. Pentsatzen nuen esango zenula Madonari entzietela. Bestia. O Madonak badazka ebakuntza batzuk, lepotik gora. Baina bai, Eva Duarte, Eva Perón, Evita. Evita. Egin omen zioten ez dago frogarik. Kontua da, 2005an, Neurosurgical Focus aldizkarian, Daniel Nijenson doktoreak artikulu bat argitaratu zuen, eta bertan esan zuen Juan Domingo Perón, Argentinako presidenteak, emazteari lobotomian bat egiteko eskatu zuela, hil baino lehenago, emaztea hil baino lehenago, eta bere izaera aldatzeko eskatu omen zuen. Eta 1942 maiatzean edo ekainean egin omen zioten bakuntza, James Popen neurozirujauak praktikatu omen zion lobotomia hori. Lehenago ere, bai nien sonek, bai beste batzuk esan zuten, aipatu zuten ba, Peronen lobotomiarena, baina aurrez esan zuten ba, uteroko minbiziak eragindako mina arintzeko. Oso ide jona, eh? Bai, bai, bai. Bai. Hori da, buruan mina baldin badakazu, oste bat hartzea hankean. Hori da, bai, ez dakit hori da, baina kontua da, 2005-osteko artikulu honetan, gehitu zuen, erantzi zuen edo esan zuen, senarren helburua Ebaren jarrera aldatzea zela, izaera aldatzea zela. Ebak, ba omen zekien denbora gutxi geratzen zaiola, ez, minbiziaren ondorioz, eta bere jarrera politikoa asko erradikalizatu omen zuen. Senarra jakin gabe langile miliziak arma zelikatzen eta auspotzen aritu omen zen, eta literalki artikuluan esaten dutenez, Evitaren lobotomia agindu zuen emaztea otzantzeko, bere indarkeria eta beligerantzia aipatzeko eta modu horretan gerra zibila saihesteko. Bereziki peronismoaren bialdeen artean. Badira mundu zoragarrentan ulertezina diren gauza batzuk, ba, unibertsioaren infinitasuna, handitasuna, ez dut ulertzen, eta gero dago peronismoa Argentinan. Bai. Osea, ez dago nondik heldu. Bai. Baina, hor dago, eh? Bizi-bizirik. Hori da. Peronista gora, peronista bera, eta tipo hau, Frankoren magalean, Madrilen ibilizala, eta galako zora garriak egiten, baina. Bai. Errixearen presidentea. Ba, bai. Bueno. Pues Evita, eta bere maztearen senarra, bai. Egia da, ez dakigula, benetan hori ala gertatu zen. Azkenean nien soneretzen ebakuntzan izan, bertan egon omen zirenen testigantza jaso zituen, baina nik uste dut agerian uzten dula gauza bat, eta da,
askotan lobotomiak etzirela egiten pazienteen hobe beharrez, pazienteak aguantatu behar zituztenen hobe beharrez baizik, ez? Hau da, helburua zela gehienetan, gizonezko batek erabakitzen zuela, emakumezko bati lobotomia egitea, ba, nagusiki ez molestatzeko. Evita, vive la lucha, sí, compañera. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.